Venga, aurreko egunean aritu ginen ate logikoak nola egiten diren teknologia ikusten. MOSFET transistoreekin aritu ginen, hau dauket ate altasuna oso txikiak izateko, oso azkarrak, orduan integratu daitezke pila bat. Eta oinarrizko ateak ikusi genituen, batez ere NAND eta NOR aztertu genituen, CMOS teknologiarekin, horreten gailu bezala, bata edo bestea itxita eta bideak sortzen edo elikadurara edo lurrera eta bar, horrelaxeko ariketak egongo dira. Orduan ikusi ditzagun atal honetan, urrengoan, 8.3, ate logikoa hauen, CMOS teknologiarekin egiten diren ate logiko hauen ezaugarri teknologiko nagusienak. Pila bat daude, baina bizpairu ikusi behar ditugu, galdetzeko teoria bezala. Ateen ezaugarri teknologikoak. Nagusienak. Teknologikoak. Vale, lehendabizikoa, potentziarekin zer dauka ikusia. Potentzia edo galerak. Potentzia galerak. Eta, esan bezala, hauen abantaia oso txikia egin daitezke, oso potentzia gutxi konsumitzen dutelako, oso azkarrak dira. Eta ideia hau da, gogoratzen baduzue, hemen CMOS teknologia hemen genituen bi transistore horrela kokatuta. Eskematxoa hau zan. Eta hauek funtzionatzen zuten. Hau altua zenean hau irekita, hau egon daiteke horrela hau itxita. Edo alderantziz, goikoa itxita eta hau irekita. Osea, sarrerako informazioen arabera, adar honetan daukagu, edo goikoa irekita, edo azpikoa. Eta horren arabera, maila bat edo besteak genuen. Potentzia ikuspegitik. Sarrera baldin badago horrelaxe, eta adar honetan irekita baldin badaukagu, begira hemen potentziaz gaude kontsumitzen. Hori oso ona da. Osea, bagabiltza informazioa transmititzen, sarreratik irterara, eta egoera honetan potentziarik ez du kontsumitzen. Potentziarik ez kontsumitzerakoan, ez da berotzen, egin ditzakegu txikiagoak, eta bar. Teknologika hauetan, kontsumitzen den potentzia bakarra, hau izan behar da. Begira, bi transistoren G mutur horiek elektrodo bat dira, isolatuta daude gorputzetik, baina beraiek elektrodo bat dira. Eta maila altua sartzen dugunean hemen, bat edo VDD, gogoratzazuen nola funtzionatzen zuen MOSFETA barrutik, hemen kargatu egiten zen, karga positiboak genituen hemen, elektroiak genituen hemen kanala sortzerakoan, beraz, kondensadore moduko portaera bat genuen. Bai hemen, bai hemen. Orduen korronte pixka bat izan behar dugu, baina G mutur horietan. Egoera egon korretan nada, konsumiriko ez, baina aldaketetan bai, zerotik batera pasatzen garenean, edo batetik zerora, kondensadore txoiek kargatu edo deskargatu egin behar dira. Oso karga txikiekin, baina kontsumo bakarra hoiz izan behar dugu. Orduen, galerak, edo bai, handen galtzen den potentzia horrelaxe ikusi behar da. Hemen ezaugarritan ezautzen badegu G mutur horren kapazitatea, orduen bertan gordetzen dugun intensitatea edo karga izan behar da C bider VGS on dagoenean, maila altuan dagoenean. Kapazitatea bider tensioa, erabiltzen ari garen tensioa on jartzeko. Hori bider tensioa izan behar da hemen daukagun potentzia gastatuta. Oso txikia izan behar da, kapazitatea oso txikia izan behar da. Hau izango zen potentzia, eta sistema digital batean gaudenez, informazio asko aldatzen oso azkar, kontuan hartu beharko genuke bai, segundoro zenbat gabiltzan aldatzen, edo intensitate hori nola dabilen aurrera eta atzeraka. Beraz, galerak izango ziren potentzia hori, galdentzen dugunean kondensadore karga edo deskargatzen denean, bider, segundoro zenbat gabiltzan aldatzen, frekuentzia. Ze frekuentzian gabiltzan aldatzen. Frekuentzia, bider kapazitate txiki hori, G muturraren gorputzarekin, bider tensioa on jartzeko. Oso txikia, hau oso txikia. Galerak oso txikiak, horregatik egin ditzakegu oso txikiak eta oso azkarrak. Bigarren ezaugarria. Edapen denbora, edo tiempo de propagación. Hiru ikusi ditugu bakarrik, edapen denbora. Esan bezala, kapazitateak ditugu, hor behar dugu kargatxo hiek ateratzea, sartzea, hor behar dute badaukate hortau bat
denbora konstante bat eta denboratxo bat behar dute hor gauzak aldatzeko. Beraz, neurtuko bagenu CMOS teknologiarekin egindako horlaseko ate bat. Eta sarreran, sarrerat irten arte. Neurtzen badegu, oszilloskopio on eta azkar batekin. Hauxe, sartzen baldin badegu zerotik. Gero batera pasatuko genuke. Hor utzi denboratxo bat. Eta berriz zerora pasatu. Irteeran, egoera ideal batean, hemen ere kontuan izan dut zerotik batera pasatzeko denbora. Horren marraztu dut maldatxo horrekin. Orden, ze irteeran izango genuke honen inbertsua. Oda, 0 hemen, bat, eta 0. Osea, hasieran 0 denean hemen izango genuke bat, eta batera pasatzen denean hau 0era pasatu berko zen. Baina neurtzen badegu, tresna hon batekin, ikusi behar dugu atzerapen bat izan berduela. Eta ez dela pasatu behar justo momentu horretan, baizik eta beranduago. 0. Bat horrena. Eta hau, bat hori 0era pasatzen denean, pues irterako 0 hau batera pasatu behar zaigu, baina ez justo momentuan baizik eta atzerapen batekin. Eta hau neurtu dezakegu. Orduen, denbora diferentzia hau, sarrera aldatzen den denbora hori, eta irteeran daukagun atzerapen honi esaten zaio propagation time, tiempo de propagación, TP, edapen denbora, high HL. HL, zeren irteeran batetik zerora gabiltza aldatzen. High, lowra. Eta beste honen ezberdina izan daiteke. Ezaugarri horritan ikusi behar dugu. Bi denbora hauek, adibidez hemen ere zabalago atora zait, eta zerotik batera pasatzen denean, atzerapen denbora izan behar da, propagation time, low, high, TP-LH. Eta ezaugarri horritan biak eman berdizkigute. Nahiko txikiak, normalean hauek 20-60 nanosegundo tartekoak, baina azkeneko gaur egungo teknologiarekin, horren txikia dira transistore hauek, atzerapen denbora murriztu da piko segundotara. Piko segundotara, ez da, Marko? Piko segundotara, bai. Piko segundo batera. 10 ber minus 12 segundoetara. Baina, hortxe dago, neurtu dezakegu, eta hor baditu hor kargak ateratzen da irtetzen bere denbora behar dutenak. Eta beste ezaugarri bat, hau izango zen, atzerapen hori. Edapen atzerapena. Propagation time. Eta azkeneko ezaugarria, azken aurrekoa, lau bezala jarri izkitzuet beste batuko. Hauxe, izenburua igual gero jarriko dizuet. Hemen izenburua gero jarri behar dira, zeren celebrea da. Margen derbido. Egoera, ikusi dezagun, demagun badaukagula. Ate bat hemen, CMOS teknologiarekin, bi transistori hauxe, konektatuta hemen, beste ate batera egiteko eta gize eragiketa. Beste nan batera, ikusi genuela nola egin, aztertu genuen. Eta hemen kontuan izan behar ditugu tensio mailak. Tensio mailak. Hau da, hauek igual daude elikatuta 0 eta 5 voltiokin, baina hauek zirkuituak dira. Hau bakete beraien ezaugarri errealak eta erroreak eta bar, eta hor duen irteran 5 voltio espero bat dugu, eta igual 4,8 daukak, edo 4,7. Hombre, argi da hori maila altua dela. Edo 4. Hau da, hor behar dugu fabrikatzaileak esatea, ia. Teknologia honekin, nik hemen irteeran, orduen irterako tensio mailak 0tik 5 edo VDD-era, maskimora. Horrela irudikatu behar dut. Hemendik minimotik 0tik VDD-era, esan behar dizut. A ber, begira. Irtera, baldin badaukagu tensio bat dagoela tarte honetan, pues 0tik 0,8 voltiotara, 0tik 1,2, izaugarri errotan egon behar da. Hori netako da 0 logiko bat. Eta ate honek ulertu behar dut 0 logiko bat. Zela fijo. Baina tarte bat eman beharko digu. Zen neurtu dezakegu hemen 0,2, 0,3, ez dakit, azetasun tensioak eta direla. Eta maila altuarentzat berdina. Tarte horretan, 5tik edo 3,9 arte, hemen konexio hauetan, honek urrengoak ulertu behar dugu maila altua bezala. Horren tarte hauek eman berdizkigute. Hauxe izango zen, irterako tensioa, zeren irteran gabiltza, maila bajuarentzat. Eta VOL bezala etortzen da ezaugarri horretan. Eta beste maila altuarentzat, irterako tensioa, maila altuarentzat. Bestalde, sarreran, honi ailegatu berzaio, 3,9 ailegatu daiteke, por lo que sea. Maila altua, 3,9. Eta honek
sarreran ulertu beharko du 3,9 hori maila altu bezala. Gutxienez hori. Orduen, sarreran ere, hau ere marraztu behar dut, sarrerako tensio mailak, eta fabrikatzaileak beste tarte batzuk eman beharko dizkigu. Eta sarreran, tarteak izan beharko dira, hauek baino altuagoak. 3,9 hori, tarte hau hemen sartu beharko da. Sarrerako tarte honetan sartu beharko zen, igual bajo iso jarriko dut. Zeren txikiago izango baliz, honek 4,5 tarte ulertzen du bat, eta 3,9 hilatzen bada horre problemak. Hau baino txikiago izango da, eta hau berdina. Sarreran eman beharko digu, ia, nik sarreran maila baju bezala, 1,8 voltio arte ulertzen dut. Eta jarraitu dezaket hemen informazioa prozesatzen. Eta sarreran maila altuarentzat, VIH maila hau emango zigun. Orduan, bi ate logiko. Teknologia berdinarekin baldin gabiltza, kompatibleak izan behar dira, bateragarriak izan behar dira. Baina horrelako azaberiketatxo bat, bi adibideekin. Bata, transistore bipolarrekin egindako ate logiko batzuen irteerako datuak, eta hemen sarreran MOSFETekin egindakoa. Eta galdetzen dizue, ja, bateragarriak diren. Orden hor, hauxe konfirmatu beharko duzu. Hauen irteerako hauek, hemen sartzen diren edez. Hauxe. Egoera izango zen hauxe. Bateragarriak izateko, hau baino altuago izan beharko da. VOH, izan beharko da VIL baino altuagoa. Eta formula hauek ez ikasi, baina marrazkitik ikusi ditzak ez du. Eta hemen berriz, hau baino altuagoa. VIL, izan beharko da, VOL baino altuagoa. Kompatibleak, edo bateragarriak izateko. Bateragarriak. Egoera honetan egon barko geha. Ez igual hemen bi ezaugarri. Bateragarriak izatea, lotuta daude, bi ezaugarri jarri beharko ditu. Bateragarriak edo komplementariak. Hauxe bete beharko zen. Eta orain, honekin lotuta daukagun beste ezaugarri bat. Demagun, konexio honetan hemen, zarata daukagula. Interferentziaren bat daukagula. Interferentzia bat. Orduan, hemen mundu digitalean gabiltza. Eta hasieran nik esan ditzen, informazio digitala nahiko inmunea dela, baina muga bat dauka. Ja, egoera, hau izango zen. Egoera okerrena, demagun, hemen, sartu dugula maila altu bat, eta hemen maila baju bat daukagula. Eta ate logiko horrek eman digula, justo tarte hontakoa, okerrena, hauxe, hemen. 0,9 voltio. Lo que sea. Vale. Orden, 0,9 horiek sartzen baldin badira anutza, perfecto, arazorik ez. Baina orain, zarata daukagu. Eta zarata hori, maila 0,9 hori gora eta bera joan behar zaigu. Gora eta bera. Begiratazue, zarata hori, tarte hontan, dagoen bitartean, hor sartzen den bitartean, honek ulertu behar du, zain porta zarata dagola, hoi baino txikiago den bitartean. Haundiago izango balit, bai, haundiago baldin bada, jodea, ilegatu daiteke balio bat hemengoa, eta ja, incertidumbre gune hortan sartzea, eta ja, igual, ostak eguz egin behar duen. Baina orden, badago zarata tarte bat honek ulertzen duela, igual zaiola. Orduen, honekin lotuta, tarte honi, diferentzia honi, hauken hau, honi esaten zaio, zarata margina. Hau izango zen, beste ezaugarri bat. Zarata margina. Hau gustatzen zaigu galdetzea, hementxe jarri ditzu dana teorikoki, edo oikoan edo bestean, gustatzen zaigu galdetzea. Orduen hemen gauzak ez ikasi, baina hau marrazten bai. Marraztu ateak, marraztu hau, jakin hau sartu berko dela hor, eta hor ikusten duzu. Hau altuago dela, eta zarata margina da diferentzia. Orduen hemen zarata margina izango zen, altuaken bajua. VOL, zarata margina. Zarata margina, tensio bezala. Maila altuaren zat da, hauken hau. VOH, ken VIH. Eta zarata margina, tensio bezala, maila bajuaren zat, da maila altua, VIL, ken VOL.
zarata margina eta mitxe formula. Ez daudela ikasi beharrik, baina hemendik ateratzea, pues bai. Eta zergatia hauxe. Egoera okerrenean, zarata usartzen bada, honi igual zaio. Hau txikiago den bitartean, gorotu behar du. Hortik pasatzen denean, orduen bai. Amplitudea hori baino altuago denean, orduen sartu gaitezke horre incertidumbre edo gune horretan. Vale, orduen. Irtenakoak sarreran sartu beharko dira, eta diferentziaiek zarata marginak. Maila altuarentzat eta maila joarentzat. Bietako txikiena hartuko zen sistema honen edo teknologia honen zarata margina balio bezala. Honin txikiena. Berdin du, horrela jarritaneko da. Vale, orduen, bateragarritasuna. Izango da, ezagit. Kompatibilidad, edo... Eta azkenik, hor oharretan hauz daukazu ezaugarri bezala, baina nik hemen pilatu dut, pixkate ez nekin jarrita. Sistema digitaleko komunikazio motak, serie eta paralelo, tontakia badela. Komunikazio, informazio digitala bidaltzeko bi moduak. Informazio digitala bidaltzeko motak. Serie, kanal bakar batetik bidaltzen dira denboran bitak, bat, 0, 0. Hola, denboran bidaltzen dira, kanal bakar batetik eta informazio guztia denbora bakar batean bit bat daukagu. Orden informazio asko bidaltzeko, pues azkar joango beharko zen. Beste modu bat izango zen, paraleloan izatea kanal bat baino gehiago. 8 adibidez, badaude horre bus batzuk, ez dakit 8koak, hemen berdina. Bakoitzetik eramango bidaliko zuen bere informazioa. Eta denbora bakoitzan, bagabitza paraleloan bidaltzen 8 bit. Kasu honetan lau marraztu ditut, baina 8 izango genituzke. Teorikoki azkarrago bidali ditzakegu informazioa, zeren hemen denbora bakoitzan, periodo bakoitzan bit bat bidaltzen dugu, hemen 8 bidali ditzakegu. Baina hemen guztiak sinkronizatzea hor zailago izan behar da. Orduen, distantzia txikitan irabili ditzakegu, baina luzetan ez. Luzetan serien bidatzen dira gauzak. USB kablea serie komunikazioa erabiltzen du, zuntz optikoa ere bai dena serie da, zuntz optikik izaten diren ez dakitzen bat terabait banan jaten dira. Elektronika izugarri azkarra da. Haure posible izango zen, baina guztiak sinkronizatzea teknologikoki, problema gehiago sortuko zituen. Bale, orduan hau, distantzia motzetan. Distantzia jarri dut. Bueno, eta sistema simpleagotan, baina normalean, hauxe. Eta igual, txip baten barruan, sistema baten barruan, distantzia motzak ditugunean. Bale, pues ez dago harri bezala, hauexek. Potentzia, edapen denbora. Bi hauek, politak horiek aldetzeko, Zeri paraleloa ototakia bada, hau ez. Baina besteak bai, potentzia edapen denbora eta bateragarritasuna eta zarata margina. Eta hauekin lotuta, esan bezala, paraleloan ez dira asko erabiltzen gauzak. Sistema itxiagotan bai. Guk egiten duguna hor bertan, distantzia motzekin hor erabilitzakegu paraleloan busak. Eta egoera interesgarri bat hausi izan behar da. Demagun badukagula zirkuito bat, osagai digital bat hemen. Egiten bere gauzak, hemen beste bat, egiten beste gauzak. Ez dakit zer, eta ez dakit zergatik gure sisteman daukagu horrelaxeko
paralelo datu bus bat. Zortzi kanalekoa adibidez. Eta ideia izango zen. Honek egiten ditu bere gauzak, bere garaian, honek bere garaian, ez daude oso relazionatuta, baina nik eskatu dezaket honi gauza batzuk, gero honi eskatzea. Eta ideia izan behar da, informazio bus hau konpartitzea. Hau da, honen irteera konektatzea untara, eta datuak hemen izatea, nire sisteman, baina, klaro, hau ere, erabiltzen dugunean zer esan behar dugu. Beste bus bat honentzat bakarrik, konpartitu dezagun busa, zen ez dugu erabilidad biak batera. Baizik eta honek ere, erabilidad zala hau, eta konpartitu dezagun denbora. Osa, erabaki dezagun, venga, orain jarritzu martxan, egin zurea, orain gelditu, orain jarritzu martxan, egin zurea, eta busa konpartitzen. Honi, datu bus komuna esaten zaio, honekin lotuta, hau izango zen, datu bus komuna, eta bus dago relazionatuta paraleloarekin, paraleloan daude, paraleloan. Problema, demagun, simplifikatu behar du sistema digital hau, ate tonto batera. Demagun daukagula, sistema digital hau dela, not eragita tonto bat, eta honena ere bai. Eta biek daude konektatuta bus bakar batera. Kasu honetan bakarrik kable batera. Hemen, eta hemen. Hau gara hoxe izango zen, oso simplifikatuta. Datu bus komuna. Problema. Hau kategologikoak dira. Bere sarreran izan behar dugu 0 eta 1. Hemen ere bai, 1 eta 0. Irteran, pues 1 eta 0, eta irteran 0 eta 1. Konpartitzen badugu eroalea, konduktorea, hemen 0 voltio ditugunean, honek bat ipintzen badu, zirkuito laburra. Osea, ezin ditu horrelaxe konektatu. Ezin ditu irtera gabitza konektatzen, biate logikoei. Zer egin behar dugu? Gogoratzen duzue ate logiko hau. C, enable horrek egiten zuena. Orduen, egoera honetan, eta honetan berdina izango zen, posible izan behar da, ate bat, edo sistema osoa, baliogabetzea, edo eta deskonektatzea, besteak erabiltzen duenean busa, talderantziz. Hau deskonektatu eta hau aktibatu, guk nahi dugunean bus hori erabiltzeko. Orduen kasu hauetan, erabiltzen dira enableekin sistema digital hauek. Hau nahi badegu erabiltzea, hau zintzirikan jarri, batera jarriko genuke, egia eta olazta egin hola zen, bai, zerora jartzen badegu, hemen impedantzia altu bat izan behar dugu, zintzirikatuta bezala, eta honek egin dezake lana. Hemen izan behar dugu honen informazioa. Nahi badegu, hau kendu eta hau jarri martxan, hau batera jarri, orduen hemen izan behar dugu hauen irteerak, eta hemen impedantzia altua, eta orduen konpartitu dezakegu busa batekin eta bestearekin, pues denboran. Datu bus komuna. Kasu hauetan behar izan behar ditugu, aktibatzeko edo desaktibatzeko sarrera berezi hauek, enable hauek ikusi genituna oinarrizko ate logikoa ikusi genuela aurrerako. Bale, azkineko eta lau ezaugarri bezala ez da, bera hemen sartu dizuet, bale, komunikazio motak. Eta listo orduen. Osagai digital industrialak. Osagai digital industrialak. Beste atal teoriko txo bat, 5 izango zen. Ikusi ditugu nola egin ateak. Nik esan dizuet ate horiekin, zirkuituak egin zagegula, komplexuagoak edo ez. Orden ikusi ditzagun, zirkuitu komplexuagoak egiterakoan sistema digitaletan, industrian, ze aukerak izan behar ditugun? 4. Ez dugu sakundu behar, hau digital irakasgaian hor, irakasgai oso bat beharko zen, hau denak ikusteko. Osagai. Industrialak.
Edo ze aukerak ditugun. Industrian zerbait egiteko. Bale. Ikusi ditugu oinarrizko ateak zeintzuk ziren. Or, and, not. Beste batzuk ere badaude. Ikusi genuen ere bai, hau denak egin daitezkela. Honekin bakarrik, teknologikoki abantaila handia dela hori. Bakarrik ate hauek izan ditzakegu guzti hau egiteko. Edo ere bai. Bale. Ateak, edo zen gauza egiteko. Bale, nahiko bagendu, joder, zerbait praktikoa egiteko gure errobotan, bagabiltza horrera egiteak egiten, edo zerbait komplexuagoa, zer erabiltzen dugu. Ez dugu egiten zirkuituak pentsatu behar duguna eta guk diseinatu egin dezakegu, baina erabili ditzakegu oinarrizko eragiketak egiteko zirkuito komplexuagoak. Adibidez, merkatuan aurkitu ditzakegu funtzio osagai digital finkoak. Funtzio finkoak egiten dituzten osagaiak. Osagai, nola daukazue, osagai digital finkoak. Bai. Osagai. Finkoak. Direla, hauekin egindako oinarrizko bloke batzuk, adibide sinpleenak. Demagu, nahi degula sentsore bat neurtzeko abiadura digitala. Pues aurkitu dezakegu. Honek eman berdu irteran, irtera digitala, sentsore digitala. Gero, suposatu nahi dugula, pues irtera hori zenbatzea. Ez dakit zenbatzea zerbait, zenbatzaileak ere izan ditzakegu. Aurkitu ditzakegu komerzialak. Zenbatzaile bat, ez dakit ze abiadurakoa, ez dakit zenbat bitekoa irteran, sartzen zaiola informazio hemen digitala, eta zenbatzen du, eta bihurtzen du zenbaki bitar batean, zenbatzaileak. Zer gehiago, igual, behar dugu informazio hori bitarra daukagula erakustea display batean. Orden, kodifikatu dezakegu, orden bilatu dezakegu. Kodetzaile bat, kodetzaileak, bihurtzeko informazio digital bat, bitarra, display batera, erakusteko erabiltzaileari kolorekin zenbakiak. Eta kodifikatzen ditu zenbaki horiek, honek behar dituen 7 argitxo horietara. Behar bada, behar dugu informazioa banatzea, ez dakitzen bat dispositibotan. Elegatzen zaigun informazioa banatzea, 3 dispositibotan. De multiplexore bat izango zen hau. Lo que sea. Kontrakoa, ailegatzen zaigun informazio guzti hori, kanal batera bidaltzea, baina bakarrik guk nahi duguna, multiplexorea. Aurkitu dezakegu, hau dena kontrolatzen duen erloju bat, ez dakitze frekuentzia, clock. Oinarrizko blokeak, egiten gauza simpleak, behar bada, behar dugu zenbaketa hauek eta beste batek aritmetikoki eraiketak egitea, batutzeak entzea. Analogikoa eritu ginen bezala, batutzaileak, igual. Batutzailea aritmetikoa, sartzen zaiola zenbaki bat hemen, beste bat hemen, eta emaitza hemen duela. Goratzen duzu elektronika analogikoa nola egin genituen ere bai bloketxoak. Amplifikatu, batuketak, kenketak, pues hemen ideia berdina izango zen. Oinarrizko ate logiko hauekin egin ditzakegu oinarrizko eragiketa hauek, komerzialki aurkitu ditzakegu. Zer gehiago adibidez, erlojua, batutzailea, biderkatzaileak ere badaude, biderkatzaileak, bi zenbaki sartuta, biderketa ematen duena, erlojua, multiplexorea, kodetzailea, bi zenbaki konparatzen dituen beste bloketxo bat ere bai, konparadore komerzialak ere badaude, berdinak badira handiagoa bada edo txikiagoa bada, konparatzaileak, egon behar dira, zenbaki handiagoak behar baditugu hauek serien jarri daitezke, behar badugu informazioa gordetzea erabilitzakegu desplazamentu erregistro komerzialak, lasai hau dugu galdutu behar, baina bueno, erregistroak, gordetzen dituztela informazioa gu nahi dugun denbora, erregistroak. Ez dakit, egiten dut zenbaketa bat, nahi dut gordetzea hori denbora bat, gero egiteko biderketa bat, lo que sea, pues erregistro bat erabili dezaket. Jode, erregistroa txikiak eratu bertzait. Nik memoria handiagoa bat behar badut. USB ere badaude,
funtzio hori ematen duten txip komertzial finkoak, memoriak, handiagoak, erregistro bat baino handiagoak, hemen gordetzen dituela informazioa arrai batean. Hemen datuak sartuko genioke hemen datuak sartu, hemen irakurri, agindua hemen write edo read, memoriak aurkitu ditzakegu. Eta beste batzuk ziurrenik ere bai, baina hau esek ditugu. Eta adibidez, demagun daukagula gure lantegian, fabrikatzen zerbait, eta badaukagu sentsore bat produktu ateratzen denean zenbaketa bat egiten duena, edo jartzen da batera. Eta behar dugu zenbaketa bat egitea, eta ilegatzen garenean ez dakiz zenbat kopurura, kaxa bat aukeratu beharko dugu, isteko, eta berriz zenbaketa zerorik ikasteko. Orduan egoera praktiko horretan, behar dugula hori proiektu digital bat izango zen, idila bezala, hautzi behar dugu bakarrik, gu proiektu hemen analogikoa gabiltza egiten, baina adibidez, txip finko hauekin egin dezakegu horrexako zerbait. Demagun, gure lantegian sensore batek jartzen dela batera, produktu bat pasatzen denean edo bukatzen denean. Eta behar dugu zenbatzea. Orduen hartuko genuke zenbatzaile komerzial bat, hemen. Zenbaketa zenbatzeko nahi duguna. Beste agit, 8 bitekoa, 256. Behar dugu zenbatzea, ez da ditzen bat, pues nahikoak izango ziren. Bale. Gero, zer behar dugu? Joder, jakitea noiz ailegatzera garen kopuru batera. Orduen, konparatu behar dut. Zenbaketa hori, zenbaki horrekin, konparadore batera bil behar dut. Bemagun, erabiltzen dudala, ben konparadore bat. Bueno, 8 bitekoa ez da egongo, baina erosi dezaket 4 biteko konparadore bat, serien jarri eta 8 biteko konparadore bat lortu. Orduen, hemen sartuko nuke 8 zenbaki hori. Bestean, jarriko nuke nik behar dudan zenbakia. Kaxa bakoitzan sartzen baldin badira 50 produktu, pues hemen jarriko nuke bitarrean 50. Eta konparazioa ilegatzen denean, orduen ja, badakit hemen agindua izan behar dela, kaxa itxi. Kaxa itxi edo beste kaxa berri bat hartu, o lo que sea. Agindua daukat hemen. Orduen, zer egin dezaket? Pues, ja, kaxa bete dudanean, erabili dezaket informazio hori hemen reset bat egiteko, ere bai? Eta kontaketa berriz zerotik hasteko. Eta bitartean, erabiltzaileari nahi badiogu erakutsi hemen daukagun zenbaketaren zenbakia, erabili dezaket. Hau sartzen dute kodetzaile batera, horrelakoa. Kodetzaile batera, konektatzen dut display batera argitxo horiekin, zazpirekin, eta erakutsi dezaket zenbakia. Edo bi behar ditugu 50 ilegatzeko, pues horra egingo genuke. Proiektua egiten zabiltzaten bezala, baina digitalki pentsatzen. Beste irakasgai bete izango zen, baina bidea hauxe. Ikusi ditugu, hauek nola egiten diren. Hauekin egin ditzakegu oinarrizko eragiketa hauek, egiteko sistema praktikoakoak, adibide hau bezala. Bale, zueke proiektuan antzera zabiltzatez da. Ingenieritzan horrela gabiltza. Ikasi blokeak eta blokeak elkartu gauza konplexuagoak egiteko. Bale, hori da modu bat. Hau egiteko, erabiltzea osagai digital finkoak. Interneten bidaltzen baduzue konparador digitala 8 bitekoa, 4 bitekoa, pila bat sortuko zaizkizue. Edo zenbatzaile bat ez dakit zenbat tarte eta ze abiadurarekin edo zein funtzioa aurkitzen baduze, sortuko zaizkizue aukera pila bat. Zuen txartel batean hau egiteko. Bigarren aukera. FPGA badakizu zer dan? FPGA ez, ba, hendik ez. Hau da lehen aukera. Bigarren aukera. Hau txiko dut, begira. Kaxa itxi. Zuetako askok, segurazki, proiektuk eta gauzak. Bigarren aukera, eta izena jarri behar diot, aurrerago. Osagai digital. Hemen izen burua beste bat. Beha, fijata, behiratzazue,
elektronika ze berezia den, eta ze merkea, behin baliabideak izan da oso garestiak direla, gero ja, txip bat egitea merkea da. Orduan, egoera begira. Hemen, ate logikoak. Hauekin egiten ditugu horiek. Guzti hauek daude eginda, kasi honekin bakarrik, edo hauekin. Gero horiek denak elkartzen ditugu horrelaxe. Orduan hau, ikusten badegu irrutitik. Bakoitzaren zirkuito ate logikoekin, hau da, zirkuito digital potolo bat. Ikusten baduzte bloke bezala beharrean, honen zirkuitoa konektatuta honekin eta, oso da zirkuito potolo bat. Egin da ate logikoekin. Eta ate logikoa bakoitza transistorekin. Pues begiratzazue, elektronika zer den. Badaude txip batzuk, hemen barruan eskaintzen digutena ate logiko pila bat. Milaka ate logiko txip barruan konektatu gabe. Osea, ideia izango zen izatea oinarrizko ate logiko pila bat. Baina milioika ez dakit zenbatera, FPGA ia zenbat dituen. Ikusiko ditu. Ia. Ez dakit sortzen den, ia segure bat, FPGA. Teknologia igual ere aldatzen da, igual ez zenbakirik. Igual ez dut ematen. Milioika igual gehiagik itxi izango da, baina pila bat. Konektatu gabe. Eta hemen izan behar digu hemen sarrerak bai, irterak, konektatu gabe. Eta txartel hauek posible izan behar dira. Gure software batekin, programa batekin, guk diseinatzea nahi dugun zirkuitoa, izango zala, hau nahi dugu. Jode, erraxago da hemen egitea, hemen simulatzea, hemen ikustea funtzionatzen duela, simulatuta, dena funtzionatzen duela, badakizue. Eta behin daukagunean nahu egin da, alderantzizko bidea izango zen. Hemen behar dugu gauza hauek izatea funtzionatzen hau egiteko, hemen alderantziz. Behar dugu hau, eta softwarearekin posible izan behar da zirkuito hori hemen konexioak egitea, zirkuito guzti hau hemen izateko. Bagabiltza hardwarea programatzen. Eta hori esaten zaie, txartel hauek dira FPGAk, field programmable gate array. Eta ideia hau da. Eta hau dira osagai digital konfiguragarriak. Orduen, hau ja ez da egiten. Hau igual probaren bat egiteko laborategian, Ariston plakan, baina ja, behin egiteko produzioan jartzeko, hau asko ze egonkorragoa, asko ze hobeto, errori gutxiago egin behar dira, horrelaxeko bat erosi, nahiz eta milioika ate horietatik bakarrik pixkatzuk erabili, igual da. Ez dakitzen baliko zen honek, baina behar duzuen denbora hau egiteko hortik gehiago joan behar zaizue. Edo, hau izaten zaila ere bai, hardwarea programatzea. Zeren hemen gaitza, hardwarea ate horiek konektatzen, oza, hardware bezala, nola zaten zaio, hardware programatzea, ez da gizien dan izena. Programarria hardware, ez da git. Osagai konfiguragarriak. Eta azkenekoa, venga 2 minututan da atxentxo bat egingo dugu eta proiektu hori ikusi. Eta azkenik, zerbait komplexuagoa behar izango bagenu, orduen ia erabeligitzakegu mikrokontrolagailuak edo mikroprozesagailuak. Eta 3. aukera honi osagai digital programarriak esan behar diogu. Osagai digital programarriak.
Hirugarren aukera, zerbait egiteko, osagai, konfiguragarriak, hauek programarriak. Programarriak. Bertan izan behar dugu, eragiketa konplexuagoak egiteko chip bat, CPU bat, bertan izan behar duela eragiketa aritmetikoak egiteko unitate bat ere bai, aldu bat, arithmetic logic unit. Honi gai izan behar geha bertan instrukzioa sartzea, esateko zer egiten nahi dugun. Eragiketa horien emaitzak ere datuak izan behar ditu. Beraz, memoria bat behar izan behar dugu hemen gordetzeko memoria. CPU horri esan behar dizkiogun instrukzioak, edo argibideak, instrukzioak, edo programa, instrukzioak, zer nahi duen egitea, eta eragiketa horien ondorioz sortzen diren datuak gordetzeko ere bai ahalmena izateko, memoria hori izan behar dugu. Beraien arteko komunikazioa bus paraleloak erabiliko ditugu. Adibidez hemen datu busa eta hemen instrukzio busa, nola daukazue, datuak eta bai ez, eta helbideak. Datuak eta instrukzioak. Helbideak, uste dut helbideak. Hau kontrolatzeko helbideak, jakiteko ze non dagoen informazio hori. Eragiketa konplexuak egiteko, adibidez, biderketa bat egin dezakegu, batuketak eginez, baina sekuentzian eginez. Bider hiru da, batutzea hiru aldiz. Hau da, adibidez simple bat, ikusteko zerbait konplexuago egin dezakegula sekuentzian. Orduen, ahalmen hori izateko, gauza konplexuagoak sekuentzian egiteko, kontrolatzeko sekuentzia horren pausoak edo urratsak, zenbatzaileak ere izan behar dituzte sistema hauek. Zenbatzaileak izan behar dituzte, zenbatzaile hauek baino asko ze potenteagoak, zenbatzaile horiek jaso behar dituzte datuak, gorde behar dituzte, helbideak ere prozesatu behar dituzte ere bai, jakiteko non gorde gauzak, non dauden instrukzioak, sekuentzian irakurtzeko edo sekuentzian gordetzeko, zenbatzaileak garrantzitsuak izan behar dira hauetan. Guzti hauek kontrolatzeko hemen erloju bat behar dugu, periodo bakoitzan gauza bat egiteko eta denak konektatuta egon behar direla. Clock. Honek kontrolatu behar du honek egin behar duena, honek eta memoria ere bai. Eta guzti hau egon behar denez chip bakar batean, hemen behar dugu ere bai irterarekin komunikatzea. Hemen izan behar dugu komunikazio bus bat, eta hemen input-output bloke bat kontrolatzeko hemen sortzen dugun datuak irterara bidali dezakegula, edo hauek ere bai, edo eta hemen dizatzen ditugunak ere bai honitza sartzea, orduen input-output blokeak izan behar dituzte, osagai programarri hauek. Programatu dezakegu prozesamendu ahalmen hauek, instrukzio sartuta memorian, sekuentzian egiteko gauzak zenbatzaile hauekin, eta oinarrizko eskema hauxe izango zen. Hirugarren aukera, zerbait konplexuago egiteko. Gure aurreko adibidean, hau erabiltzea, gure zenbaketari egiteko gehiegi izango zen. Nahikoa izango zen, FPGA bat erabiltzea. Hemen prueba egin dezakegu horrelaxe, ikusi funtzionatzen duela, eta gero ja produkzioan jartzeko FPGA batekin. Hau erabiltzea hortarako gehiegi izango zen. Baina gauza konplexuagoak egiteko, osagai programarriak erabilditzakegu, CPU potente batekin, eta hemen bi motatakoak daude. Mikrokontrolagailuak eta mikroprozesadoreak. Mikrokontrolagailuak. Bi motatakoak, simpleagoak, hau simpleagoa. Hauek daukate CPU bakar bat, prozesamendu abiadura, sekuentzian egiteko gauzak, erlojuaren abiadura, clock horren abiadura
ez dakit, bajua esan dezakegu dela konparatuta besteekin azkarragoak direla, ez dakit, megahertzio inguruko abiadura, megahertzio dira 50 milioi segundoko, eta hori ja motela, diote. Motela dela, oza hori baino txikiagoa. Memoria ere, pues txikiagoa, 8 biteko memoria inguruaka, 8 biteko, uste dut, elbideak eta datuak. Eta mikrokontrolagailuak erabiltzen dute. Datuaren eta elbideen busa berdina. Osake, bus komuna erabiltzen dute. Orduan izango zen, osagai programarri bat, baina nahiko simplea. Osa, badaukagu CPU bat, abiadura hau gehienez, honi motela esaten diote, 50 milioi eragiketa segundo bakoitzeko. Hori motela da. Eta nahiko baino zerbait ja, potenteago, mikroprozesadoreak erabiliko genituzke. Hemen, pues CPU-k, pues, bai, bat baino gehiago izan ditzakete, erloju asko ze azkarragoak, 100 megahertziotik gigahertzio batera, gigahertzio 10 bederatzi, osea, milioi bat, zenbat izango? Ez, mila milioi eragiketa segundo bakoitzeko, ze azkarra den elektronika, Memoria ere bai 12 bitekoa, ahalmen edukira handiagoa, 12 biteko elbideakin, eta bar, hau 8 bitekoa, jarri dezakegu. 8 biteko elbideak, hemen 12 bitekoak. Bueno, gauza, bat simpleago, eta bestea konplexuago, azkarrago, eta edukira gehiagorekin. Eta busak, pues, bus ezberdinak datuentzat eta albideentzat. Bus komuna ez. Bus komuna ez. Eta paraleloan eta ziurrenik bit gehiagorekin ere bai. Bale, orden, gaur, atzen txiki bat egingo dugu, 10 minuto. Hor ikusi dugu, ezaugarri teknologikoak, eta gero, osagai digitalak industrialan egoera batean, zer aukerak ditugun gauzak egiteko. Prueba, horrelaxe egingo genuke, zirkuito digital nahiko simplea, horrelaxe, eta hoi ja, pues, gauza konplexuagoak egiteko, bi motatako horiekin. Mikrokontrolgailu bat eta mikroprozesadoreak. Bale, orduan, egin dezagun, atzen txiki bat, eta gero jarraituko dugu.